nigga, whoever you are. Hey, sucker nigga, whoever you are. Hey, sucker nigga, hey, sucker nigga, whoever you are. Whoever you are. Hey, sucker nigga, whoever you are. Hey, sucker nigga, whoever you are. Jani, ez emoduz? Ondo, oso ondo. Hemen txagaude, Zarautzen. Bai. Zure ondartza kutxuna? Ez. Nahiakoa, nahiakoa. Bai. Hemen ere olatu asko hartuko zentuen? Bai, ia bizitzazua hemen entrenatu dut, orduan ia egunero etortzen nintzen. Asko ezagutzen zaituzte zure izena surfari lotuta dagoelako. Baina beste askok ez dute jakingo, Santxeskiarekin asko ibilitakoa zaela. Oso gutxik nik uste. 9 urterekin oparitu zizutenean ze pentsatu zenuen? Zer dau? Zer da hau? Ez zenuen Santxeski bat ikusi sekula Santanara? Bai, baina nuen uste, ez dakit, esan nuen, zeba nahi, zeba guain, zeba hola, ez dakit. Ez zintuen erakartzen? Pues, para nada, zero. Eta orduan nolatan irten zinen kalera Santxeski batekin? Gurasoak eman ziten, probatzea, venga, probatu ingo, baina hasiera antes, eman zitena baino no, tío, ez. Eta horrela 3 urte, 12rekin konturatzen zaren arte honek balioi surferako. Eta nola gogoratzen dituzu hasiera haiek Santxeskiakin? Oroitzapen honak, ze azkenean, lagunekin, da arratsalea pasa Sumaiko eskiparkian, Ogetaikoan, hemen, da nahiko oroitzapen honak. Zure amak esan zigun, Santxeski asko dituzula, hainbat dituzula. Zergatik dituzu bat baino gehiago? Beti, esperimentatzia da modelo diferentiak probatzea gustatzen zait. Eta nik uste, gehien maiteetena hemen guaindakatena dela. Ze denbora gehien jaberekin, da nik uste horrekin mejora dutela gehien bat surfian. Santxeskiak zertan lagundu dizu Espainiako surf txapelduna izaten? Lagundu teknikan, batez ere ez teknika da. Igual, teknika asko nerukiko ez basan Santxeskiatik. Adibidez, surfian nahi badeu giroa prepara oso ondo, azkenean hemen berdina da, zezuk movimentu berdina inberdezu. Orduan lehenengo hemen ikastezu da, gero ja surfian praktikan jartzezu. Hemen errezagoa da, edo olatu gainean errezagoa? Olatuan errezagoa da. Baina, printzipioz ikasteko, hemen da, bihaze, memoriza guitezu movimendua. Hemen lortzen duzuna, olatuan lortzen duzu, seguru? Bai, kasi seguru. Orduan, surflari guztiek, ia guztiek daukate Santxeski bat aldamenean? Bai, nik uste normalean bat, dana dakaela un plus.